Hemen dugu magisteritza eskolan urteetan egondan irakasle bat. Ez dut esango zenbat urte gehiago zaren. Ez dut esango, ez da behar. Mondragon Unibertsitatean dagoen Maite eta konpartitu du gurekin bere esperientzia irakasleen prestakuntzan eta baita ere ba hezkuntza sailan kurrikulunari kutxu pedagogiko eta metodologikoa zarduratu den pertsona. Galdera orokor bat izan daiteke bai magisteritza eskolan eta irakasle berrien prestakuntzan, bai lanean dauden irakasleen prestakuntzan, edo bai hezkuntzako baliapidetatik, ze pista, zer egin dezakegu irakasleak banaka eta taldeka euren gaitasuna areagotuta, aberastuta, hobetuta eduki dezaten. Carlos. Hasi zaitezke, Carlos, Maite eta Xavier, eta gero beste guztiok ere baduzu hitza, eh? Bai, bai. Bueno, pistaren bat, pistaren bat. Ez dakit, martxan dago, bai? Bai, bai, ez da? Bueno, honek argi utzi egiten duena da, betidanik jakin izan deguna. Prestakuntza ez da egiten takada batez denegu momentuan laburtetan, bezikan eta etengabeko prestakuntza ezin bestekoa dela. Horrek ez du esan nahi berriz ere itzuli egin behar dela unibertsitatera. Baina, badaude moduak eta formak egiteko eta etengabeko prestakuntza ezinbestekoa da. Eta egia da badauela deskonexio handia hasierako prestakuntza eta etengabeko prestakuntzaren artean. Hor, beste motatako loturak, zubiak, egon beharko lirateke, dutu da dikana. Maite, tuit batetan ezin dugu konpondu, baina nola gauzak urrun daudela eta hemen metro erdi batera gauden, ba hori, pista edo desio edo holan aholkuren bat eman beharko bazenu? Bueno, ni ez nago planak egiten diren tokian, ez? Baina nahi oso importantea irutzen zaila egiten ari dira gauza asko. Eta gehiago egin behar dira. Hau da, ni garbi ikusten detena da bide horri garbi bat behar dela irakasleen formaziorako. Orain, zalantzak ditut nundik nora hasi. Xabierrek kontatu digun horretan gauza asko ikusten ditut oso interesgarriak eta beste batzutan ikusten dut kompetentzia digitala pixka diluitu egingo aliz bezala. Zeharkakoren kompetentzia horretan. Igual da dena presente dagola, edo igual da ez taula inun. Horre, ematen di pixka bat, eltzen dioten horri. Orduan, netzat zer egin beharko litzateken, ja oso pertsonala da, baina nik daukaten esperientzia Mondragon Unibertsitatean, orain aritu gera, 80 irakasleekin, irakasle eta bestelakoekin, formazioan, baina ez detuzte klabea horregonda ere hor dagoenik. Ikusten dut, giltza, Europako markoari erreferentzia eginez, oitako lehen komentatu dizudan puntu batean dagola, norberan dagoela giltza. Eta zu diozunari helduz, etengabeko prestakuntza norberaren kontua da. Orduan nik hor bai ikusten dut oso garrantzitsua bakoitzak ardura hartzearena. Bakoitzak hartu behar du inolaz ere utzi gabe planak egiten nahi dienak, planak egin beharko dituzte, urte batzuk beharko dira, ikusi beharko da nola integratzen den guztia, pixkanak egin beharko da, eta gauzak egiten ari dira, denok komentatu dugun bezala, eta ebar. Baina, importantea iruditzen zait nik agian, horiek egiten dituztenei utziko niek erantzuna, erantzukizuna, eta nire aholku izango itzateke, desde luego, norbera kartzea horren ardura, eta gaur tikazita, ez bihar tikazita. Xavier, zer gaineratu dezakezu? Bai, lehenengo idea bat, gauzak ez direla zerotik anasten, honek ibilbide bat badaukala, eta askotan esaten dugu hezkuntza sailean, gobernu asko egon direla, baina atenik ez dela egon hezkuntzako ibilbidean. Eta nik uste dut neurri handi batean egia dela. Kasu honetan ere ez dago etenik. Jakina, ni momentu honetan sartuta nagoia Heziberriko planteamendu honetan. Egin zen hezkuntza marko pedagogiko bat. Horren gainean egin dira dekretuak eta egin dira nolabait ere kurrikulunaren eranskinak. Kurrikulunaren eranskinak azken batean hori denak dira papera.
papera. Asuntoa da, gauza horiek nola indarrean jarri, nola aplikatu. Bueno, egin da nola bat ere, hobekuntza plan bat, hobekuntza planaren barruan, badago elementu bat. Baina gauzak ez dakit nondik hasten diren, goitik ala betik. Nire esperientzian, nik gehiago izan dut esperientzia, azpitik hasten direla. Oain, momentu enten nago, goien. Baina nire bilbide guztia, izan da, betikan abiatuz gauzak egitea. Zan. Eta gauza guzti hauek ez dira indarrean jarriko eta erronka bada. Lehenengo ereduak ez bali badaude garbi. Orduan, ikanos, ikanosko plantamendua badaukagu. Momentu honetan, eta Xavier Mujika ere tartean sartuta dago, ni ilusioekin nago artxibo prozedura, hau da, zehar kompetentzia lantzeko prozedura eta jarreren artxiboarekin. Hor, azken batean, gauza garbiago ikusiko direlako eta barne kompetentzia digitala nola integratzen den egin gabe kapila bat aparte. Nere bildurra ematen dit. Ikateroak ikusten ditudanean aska aparte eman behartzei. Ez. Nola bat ere sartu bete zen guztiok ezitzaile moduan eta irakasle guztiak izan behar dira nola bat ere ikate balioideak erabiltzen dituztenak. Ez bakarrik besteak guztiak. Orduan, hor badaukat itxaropena, baina erne, hori gauzatu ahal izango da, baldin eta gero, horko prozedurak eta jarrerak artxibo bada. Unitate didaktikoetan jardueretan sartzen baldin badira, uztartzen baldin baditugu, ari naizia lurrera jisten, unitate didaktikoa dira niretzako elementu importanteak, irakaskuntza ikaskuntza prozesuan, horiek egiten baldin badakizkigu, asko dakigu. Eta beste gauza bat importantea, oso importantea, hoiek ebaluatzen baldin baditugu. Orduan, ebaluazioa atzetikan aurrera, aurretikan atzera, baina egiten ditugun ebaluazio, kanpo ebaluazio eta barne ebaluazioetan, elementu hau ez baldin badugu sartzen, gureak egin du. Eta jakina, alde hontatikan, Carlos, Magisteritzako Eskolakoak eta besteak, estrategikoki giltzarri azeate, etengabeko prestakuntza ezinbesteko izango da, baina jakina, estrategikoki hasierako prestakuntza da, benetan, giltzarria. Asuntu honetan ez dago harri filosofalik, eta zuek daukazue hitza, eta aukera galderak eta iritziak emateko. Xavier, por alusiones. Pegota bota dio berriro Carlosi, hasierako formazioa, etengabekoa, bueno, iratxek ere nahi du, zoze, komentatu, Carlosek zoze gehitu nahi du. Bueno, argi dago beti gauzak hobetu. Gauzatxo bat kontatuko dizu. Gertatu zitzaidan Leioako ikaste unibertsitatea, fakultatea jo nintzen. Bueno, lankidetza proiektuak Itwinin, Europako proiektuak eta bar, esplikatzea. Eta aurrekoan emanun nahikoa azalpen sosua. Eta zan, bueno, oingo honetan, jungo naiz, sare sozialako beste agendean politzea. Eta lehenengo aldera izan zen, a ber, zuetako Twitterra, zintzen da kasuen? Inorrek ez. Nola? Eta, ez, nire bizitza pribatu azte torren ni jartzen, ni WhatsAppa asko jota. Eta geritu nintzen, keskatuta, zena, magistaritzako hogei urte egin gabe oraindik, ikasileak ziren, eta pentsa nun ditugun, ez? Eta, bueno, bai, oso reflexio egokia iruditzen zait, ze askotan pentsatzen dut hogei urteko ikasleak idealizatu egiten degula. Eta ez. Ez dago hemen, ez dakit nola zan, berez datozen ezagupenekin, asko nahi dute ezberdin du euren bizitza pribatua eta ikaslearekin eta ikaskidekin konpartitzen dutena. Aquello de los metros digitales, los nativos digitales, ezia existitzen. Eta holgetarako baino ez dute erabiltzen berez teknologia. Guk eskatzen dugu beste zerbait, lan egiteko teknologia. Han prestakuntza, hasierako prestakuntza ezinbestekoa da. Gauzako betu egitezke, baina guk mantendu egiten badegu ere, gure unibertsitate publikoan esparru bat prestatzeko, hainbat unibertsitateetan hori kendu egin dute zeharka bilakatu dutelako. Batzutan oso ondo eta beste batzutan bezagertu eginda. Hori egia da planteamendu bat behar da azpian. Bai?
Baina, bai behar da toki espezifiko bat lantzeko eta pentsatzeko teknologia eta eskuntza. Nik gauzatxo bat, era bat ados nago zurekin, ze esaten danen denok gehala ikateroak eta denok gaukola barruan, eta hori, bakizu zerta, ozer, ekartzen diten gogora, horre, goatzen zate, ni hizkuntza irakasle izan naiz 8.000 urtetan, da beti pikauta ibiltzen itzen, ze ni ibiltzen itzen beti atxeak, besteak, ez dakizar bakizar, eta gero juten zen, historiako irakasleen gana, eta inok etzun kontuan eukitzen atxearena, bestea, ez dakizar, eta ni beti ibiltzen itzen, baino, nola ingo de hori ba? Pixka bat hori, hori gertalitek, ez? Bai, denakia, eta azkenen inorrez da, ez? Eta orduan, ne ustez ere plaza bat behar da, eta garrantzitsua ikaten inguruan, bueno, ikate, eremu digitala, oain ja, terminoak ere evoluzionatzen doaz, ba, bueno, eremu digitalaren inguruan, eh? Bai, bueno, eskerrik asko, hiruoi, pixka kritika izango naiz, bueno, nire irizia da, igual oso desadur zaudete, baina, bueno, esan egin nahi dut, batez ere, lehen botari den bi ideia balorean jartzeko, hoiekin baina golako ados, bi gauzatxo, esan labur saiatuko naiz, eh? Bueno, batetik, Xabierrek esan du momentu batean, kompetentzia digitala utxa litzateke, zehar kompetentziak ez baditu bere barnean biltzen. Ados nago horrekin. Ulertu dezaket ere, teknologiak tresna bat izan daitezkela, beti esaten dugu tresna disruptibo bat izan behar duela, elementu klabe bezala integratu behar dela irakaskuntza ikaskuntza prozesuan oso ondo. Edurnek esan duena balorean jarriz, seguraski zeharkako kompetentziak lantzeko arazoen erresoluzioa edo ebazpena eta beste mila kompetentzia lantzeko informatika gehiago erakutsiko balitz hori ere landuko litzateke. Edo zein kasutan iruditzen zait, niretzako gutxune bat dago eta da kontrako norabidean. Alegia, oso ondo, teknologiak erabili ditzakegu zeharkako kompetentziak lantzeko, baina pentsamendu kritikoa ez da erabili behar teknologiak erabiltzerakoan. Edo zer da onargarria ikastoletan, hezkuntza zentro publikoetan, edo zer da onargarria? Eta garoak esan duena balorean jarriko dut orain. Ikateko kompetentziak edo kompetentzia digitalak, bai ikaslea kompetentzia digitala garatu behar dituzte, sekulako markoa dugu, dikon, eta nahi duen guztia. Baina ez diogu erakutsi behar noiz bai eta noiz ez erabiltzen, testu ingurua zein den. Gero, beldurtzen gara, kalean ikusten ditugunean gazteak, beraien artean, danak eserita lurrean, mobilari begira. Edo gu gehu beltuak. Taberna batean gaude, bost pertsona gaude, mugikorra ateratzen dugu, dena da onargarria. Ez? Ez dago, lehen esan duena garbak, musika kontzertu bat eta gara. Guk geuk hausnartu dugu hori, eduki dugu denbora nahikorik hausnartzeko, eta niretzat, goza bada helduak, eta egual ez dugu eduki denbora nahikori, baina ikasleen kompetentzia digitalen barruan, arautu beharko da eskolan ezin dela biri, eta patioan bai, baina eske hortik aparte, testu inguru ezberdinetan, noiz bai, noiz ez, zer gainera, suposatzen da, esan duzuenez, irakasle guztiak ez hitzaileak dira, no, Xabierrek esan du, eta horien funtzioa ez da bakarrik ikasarloa, irakastea, baizik eta ikasle arloen bidez, ikaslea bizitzaren eremu guztietan modu egokian prestatzea, baizik. Alegia, ez da bakarrik erabiltzen jakitean, badakit Twitter erabiltzen, baina ez dut erabiltzen. Eta norbera izaten lagundu behar badiegu, behar bada lagundu behar dugu erabakitzen tresna batek beraien bizitzan lekua duen edo ez? Eta derrigorrezkoa, nik ez ditu sare sozialak erabiltzen eta gai naiz erabiltzeko, baina ez ditu txertatzen nire bizitzan eta hori ere erabaki bat da. Eta hortan ere nik uste dut lagundu behar diegula, ze bestelari gara lort sortzen gazte batzu, nun ematen duen erabili behar dituztenak gai direlako, eta nik uste dut pentsamendu kritikoa ere jetxi behar dela, edo behar duela beste dimentsio bat, eta hori da marko horietan guztietan faltan botatzen duen. Sondo dago, desarroio profesionala eta nahi duzen guztia, baina gero egon behar du leku bat ere behar bada erabili behar ez direna. Ez dakit estetikoa nahiz eta informatikaria nahiz, baina, bueno. Osa, teknologiak egitzagatik ez dago zertan beti erabili, ez edo zein kontestuta. Eta azken gauza bat, barkatu luzatzen egin eske emozionatzen egin. Eta gero, bueno, adosu, nahiteke, maitek esan duen arekin, eta gero, bueno, biak nik esnatuko zaituzte, behatzik eta laur denean, da hortaz egin dugu. Irakaslearen beraz, eta bat, hortaz egin dugu. Eta ados nago maila batean, norberaren esku dagoela,
adosea hona iteke dena dago noreren esku mundu honetan. Guk harremanan nola bizitugun gure esku dago, arazoak nola bizitugun gure esku dago, asko aserretzen garen edo ez, gure esku dago, dena dago printzipioz norberaren gan, dena. Baina lanean ari garenean eta irakasle gisa gure abore hori egin behar dugunean, motibatuak egon behar dugu, baliabideak behar ditugu, denbora behar dugu, orientazioa behar dugu, orduan dena ez dago gure esku. Instituzio publikoetatik hasi eta instituzio hezkuntza instituzioraino, hasita deustu barutik, nire ustekoa nezalako esaten dut, orduan ondo dago nire ustez irakaslearen esku, adibidez nire ez dago, bueno, eskero esaten dut. Edo zen kasu, irakaslearen irakaslearetik aratako ardura asko daudela eta bai, gauzatxo bat, justu azkenekotik hasita, igual oso oso gaizkia saldu dut, desde luego ez nuen inolaz ere esan nahi gure esku bakarrik dagoenik, Osea, oso importantea matiz hori, esan nahi dut, bueno, bakoitzak egin beharko ditu, bere erantzukizunak hartu beharko ditu, planak egin beharko dira, argitu beharko da nola, zeharka beste ez dakizer, ezinbesteko da nik ikaslei ematen diet unibertsitatean, eta gaina nire gaiak denak dira ikateak hezkuntzan, ikateak hezkuntzan, ikateak hezkuntzan, master guztietan, osea, ez da ez daula preokupazio hori, modu kritiko batetik, eta bar, den dena hori egiten ari gara, baina ez da nahikoa. Ez da nahikoa, oraindik ere ez daulako marko orokor bat. Eta bigarrena, bueno, hori bintza garbi geratu dela, Eta bitarte nola etorri zaizkian lehen esatea, nola nundiken hasiko gineken eta hori eta horrekin erlazionatu dut, Badaula asko eta asko gure esku ere badagoena. Baino kendu gabe, hori argituta. Eta bigarrena, markoa ondo, Europako markoa ondo errepasatzen balin badugu, ez olako zipristina ezen bipipa, baizik ondo sakonduta, eta bar, hor jarrerak eta jarrerak daude. Eta jarrera horietan da, modu kritikoa nola erabiltzen dan, zer egiten dan. Oi, esan dituzun ez noa luzatzea, ze justu zuk ederki asko azaldu dituzu. Den denakoik jasota daude. Horren izango itzateke ondo aplikatzearena. Igual egie da, azten geanen hor tresnekin bestea, igual junitzen zaigula pixka burue, eta horreta, nik ja, bueltasko eman dizkiot gaionik, eta igual askotan ez naiz zentratzen, Baina oso garbi dago eta jasota dago, eta preokupazioari jarrerena daude kontzeptuala, jarrerazkoak eta prozedimentalak. Jende irtetzen ari da, abisatu dizue bihar 9:00 eta 16:00 hemen daukazu iratxe kaina ematen, baina kaina, eta bitartean bai Twitterren eta bihar Twitterrik gabe ere egingo dugu lan, baina etzaitezte gelditu, esan nahi duzuen hori edo galdetu nahi duzuen hori galdetu gabe. Xabier, zure hitza. Bai, lehenengoarekin, nik zu esatezunarekin identifikatuta sentitu naiz. Esan nahi dut, ikateak edo zer gauza erabiltzen degula, ikatea edo mendira baldin magoaz, edo zer gauza egiten baldin magoaz, pertsona osoa dago, Pertsona osoa dago horari dana. Eta jakina pertsona osoak gauzak ulertu egin behar ditu, eta gauzei buruz pentsamendu kritikoa behar du. Pentsamendu kritiko hori batetikan behar du ikate baliabideak erabiltzen dituenean, baina eraberean ikate baliabideak lagundu egiten dio pentsamendu kritikoa garatzeko. Arrazoi bide kategorikoa lantzeko ikateren bidez lagundu daiteke, edo argudioak edo justifikazioak emateko ikaten bidez baitere lagundu daitezke. Esan ez dut, hor ez dago inolako austurik, zuk esan dezun, osotasun hori nik ere bermatuko nuke eta esango nuke baietz. Ez dago, lan nire burua meni bine ez dago kategorizazio horik ez. Pertsona oso gara. Zuen hitza itzarten ari gara. Zuen galderak, zuen gogoetak, zuen iruzkinak, galdakoko norbaitek nahi du zerbait esan. Ez da galdakokoa, baina. Motx-motxian, zerbait epatu du Xabierlen, irakasleen ebalazioaz bihitz, igual departamentotik edo, bueno, oihartzunak iristen nahi dira, irakasleen ebalazioaz. Bai, irakasleen ebaluazioa jakina gai zabalagoa da. Esan nahi dut, guk Heziberrin badaukagun nola bat ere irakaslearen profila. Irakaslearen profila, nik uste dut, interesgarria dela, 30. artikuluan dagoena. Eta jakina, irakaslearen profil horren barruan, elementu bat izango da,
informazio eta komunikazio teknologiak erabiltzea eta kurrikulumean txertatzea. Baina hori da irakaslearen ebaluaziorako irakaslearen profilaren elementu bat. Funtsezkoagoak edo oraindik sakonagoak badaude profil horretan. Hori da nolabait ere osotasunaren ikuspegia. Adibidez, kompetentzietan oinarrituko hezkuntzako elementuetan egongo dira bi aipatuko ditut, gehiago badaude, baino bi elementu oso garrantzitsuak irakaslea ebaluatzeko, ikasleek pentsatzen eta ikasten ikasteko, komunikatzen ikasteko, besteekin bizitzen ikasteko, izaten ikasteko eta egiten naiz ekiten ikasteko prozedurak eta jarrerak irakastea. Aiba. Zehar kompetentziak lantzeko gai izatea, hori izango da adibidez, irakasleak ebaluatzeko tresna bat. Eta kompetentzia eta zari baldin bagera, kompetentzia ez dago kompetentzirik, ez baldin badago egoerarik. Egoera nola batean erakusten da kompetentzia. Orduan, profil hortan, beste elementu bat izango da, irakasteko edukietan, ikaslearen ezaugarrietan eta kompetentzietan oinarrituz, ikasteko egoera proposatzea, gelan aplikatzea eta ebaluatzea. Eta daude beste, 11 daude, eta ez luzatuko, baino elementu horiek oso importanteak izango dira irakaslearen ebaluaziorako, eta bideak azken baten izango dira 30. Artikulu hontatikan bideratuko direnak. Honek jakina oso importante izango litzateke baita ere irakaslean hasierako prestakuntzan irakaslearen profil hau konpartitzea eta elkarrekin esatea zer egingo dugu hau indarrean jarri ahal izateko. Eta oso importante izango litzateke gero berriz ikaslearen profila ebaluatzeko egiten diren ebaluazioetan 6. Mailan edo 4. Mailan edo alakoetan zehar kompetentziak disiplina barneko kompetentzien barruan ebaluatu ahal izatea. Horrek emango lioke nola bateko koherentzia eta osotasuna hezkuntza ereduari. Jokin, azken galdera. Bai, nola bate erantzun duzu, Xavier, baina hala eta guztiz ikastetxera. Irakaslegoa zaiatzen ari gara. Irakaslegoa gauza asko egiten ari gara. Zertatzen da, bat egon daiteke. Edmodo erabiltzen, plataforma Edmodo, bestea. Google Classroom eta bestea ez dakizar. Orduan, Heziberrik lagunduko digu hori nola bate lotzen eta danok praktika honak konpartitzen eta danok egin dezakegun paperetik gelara pasata, Xavier? A ber, ontan nire esparrua polifona esparrua ontan. Nik uste dut praktikara bajatzea da zailena, baina momentu Heziberriren aterkia oso irekia eta oso pautatuta dago zer egin beharko litzateketeketeketeketen. Gero hori gauzatzera edo gauzatzen izango dugu zailtasun, ezta? Eta hor baditugu zenbait elementu, bai norberaren borondatea, bai prestakuntza egokia izatea, eta gero bai horri aurre egin behar dion erakunde osoak, kasu honetan klaustroak edo departamentu batek edo programazioa betetzen duten paralelo berdineko edo maila berdineko irakasleak, ez da, orduan hor egia da, hainbat ardura banatzen direla eta kooperazioa eta kolaborazioa behar dela, baina gutxenez, Xabierri kargua kentzeko, kargua zen nahi dute zama kentzeko, nik uste dut nahiko ongi azalduta eta nahiko ongi josita dagoela planteamentu kurrikularra. Ez dago harri filosofalik eta ez dago nola zen embrujada edo tikitikitik holan egiten zuen areke gauzak dida baten egiteko, baina seguruenik lankideen elkarlanean eta lankideen elkarkidetzan gauza horiek saiestuz joan beharko gara eta jarrera pertsonalak esan duzu batek Edmodo, besteak Moodle, bestea ez dakizet, eta beste batzuk ezer erabiltzen ez duten artean hor behar bada koherentzi bat bilatzen eta koordinazio bat lortzea zaila izango da. Hori ez dagokio ikate arduradunari, hori ez dagokio irakasle jakintxu bati edo ekoizle garratxu bati bakarri, baizik eta taldearen planteamentuan. Ez dakit, Xabier, beste zerbait esan nahi duzun, edo Jokinek oraindik, bueno, azken gogoetan eta besteok ere lasai joan gaitezen. Ez dakit beste inor, geldituan gogoz zerbait esateko. Nik, jaurlaritza. Jaurlaritza.
Zenbat ikastetxetan, Moodle erabili behar da, zakarra da, ez dakiz zer, inori etzaio gustatzen, eta ez da hartu, orduan erabakiak, beste mota modu batera hartu behar dira. Eta hile da, hori ikate bako, bueno, ikate nien aizinioiz izan, ikate arduradunan ere ikastetxean, eta ez errez, baina hor bai behar da ikate plan bat ikastetxe mailakoa, eta hor behar dira, ba, gauza batzuk, ba, garbi, ba, hause aukera hauek dauzkagu, baliabide hauek ditugu, jakintza know-how hau daukagu, eta kanpoko norbait ekartzen dugu, edo administraziotik, edo ez dakiz zer, eta hor dungoa zen pausoak ematera, baina hori klaustroari dagokio. Eta gaina gugea, bat ere konformatzez geanak, irakasleok, esaten bari badigute, hauri erabiltzeko, nahi dut beste erabili, osake, hori ere, hor dun, igual, bai eman pista batzuk, de beharko litzateke, ez dakiz zer hori, ba, informazioa denun arten komunikazioa errazteko bide bat, beste ez dakiz zer, osea, holako ole organizazioan, ole oitako bat, holako zerbait. Bai. Baina, bueno, esan nahi dut ez da erantzun bakar bat. Eskerrik asko den hori, ez dakit beste inor gelditzen den gogoz minutu bat dauka zerbait gehiago esateko, oke kale para siempre, bueno, bihar arte. Bihar bederatziak eta laur denetan iratxerekin izango gara hemen, eskerrik asko zuen kemena, atxekipena eta denboragatik. Txalo bero bat maikide hoi mesedez.